borroka bakarrari izatera heltzeko. Kaixo, gaur arazoiko horretan hasiera Arapazantzeko azkeneko kastin. Badakizuenez, Arapazan udaletxeak antolatutako tailerra du. Goizetik dute arazoa egiten. Bueno, estamos en la música, aún no pasa tú, hau izan dut talderetako eskuntza horrekin, kastinita marrona. Epaimaiarekin hitz egin dugu. Gutxo gara bera zenbat pertsona puntuatu dira Arapazan sistemanko kastinetara? Pilo bat, ez da? Bai, aurten inoiz baino gehiago, bai. Laureun pertsona. 2000 pertsona. Taldeak ere desente izan dira eta 3 egunetan ibili gara. Hemen Begoñako udaltegian eta Errekaldeko udaltegian Begoñatzen zehar hainbat talde pasatu dira. Dantza, kanta, musika... Magia. Atzok genuen magia ere, bai? Danetatik. Zer izan da aurkeztutako gehiena dut? Dantza, abestiak, kantatu, zer izan nagusitzen? Uste dantza, ez? Dantza, bai. Dantza gehien bat. Horitak? Bai, gainera danetatik ikusi do. Dantza ezberdinak. Proposamen ezberdinak egon dira. Aurten gainera berrikuntzen artean folklore dantza, Errumaniatik ekarritako dantza horretik gutxi ikusi duguna. Eta beste proposamen dira bera horrentxe, duela gutxi egin duten batzuk ere bai, horrelako korrikaren kantorekin da ere, beira. Bai, ezberdina da, bai. Ze asko dantza egiten dute funkia eta hip-hop gaur egun asko ematen den eta hauena ere ezberdina izan da. Eta izango da zenukete ira guztio pertsona Zaila da, ez da. Badakigu batzuk pasako direla aurrengo kastinetara eta kastin horretatik gutxi batzuk lortuko dutela pasatzea finalera, oso lehia gogorra izango da bertan. Baina, bueno, gogorre lan eginda eta asko ensaiatuta uste dut denok aukerak dituztela finalera bintzat pasatzen. Bueno, pues eskerrik asko eta hau izan da Arapazan izeneko epai. Eta hauek izan dira Arapazan izeneko